Euskal pelota federakuntza zuritzeko aprobetxatu nahi du pelotak eta pelotaren aldeko apustua duen zituelako. Eta pelota federakuntzat egiten duen lanarekin batea, herri mailan izan pelota taldea egiten duen lana ere gogorarazi nahi dut. Hori esker, etorkizunean ere harrobian izatea jarraituko dugulako. Horrelako ekipinak herrian izatea eredugarria eta txalutzekoa da. Eta udal erakunden bezala, gure babesik beroena eskaini nahi diogu. Eta bihar honenek irabazik izatera. Espektakulak biziko du. Nik esan nahi zuek lau zapatuko honez, irutatik galgo behatzi inguru arte, ikusi dut partioan ikusi dut. Geure eman ditu marka horia eta gauze laguntzen nahi da patxiri. Gu presto gaur laguntzeko lagundu berda nahi. Lortoi almen dago, galexide ondo badi. Ondo bategea da not, poza hartzen dut. Ikusi dut partidu batzuk, pentsatzen jarritek, ez duen birik ematen mutila palaz eguzio, neska ikusi. Porque ikusi jo oso partidu politia ikusi jo, da peina oso ez duen partidu. Hane poza matik, askotiko fronto batea, olago gauza batzuk ekartzea. Bai, udaletxen lautasun egin, baita Euskal Federazio batetik egin. Azkeneko hitza Javier ematea horren, esan nahi nuke, sarritan esan dut publikoki, baina elkarteek egiten duen lana ez dagoela ordaintzei diruakin, pelota munduan, eta elkarteek izbaleuke pelota erruke existitu egingo. Eta sarritan esaten zela, gaur esaten dut, mila eskerrak ematen dizkiot, Jesumari eta bera zelako asko eta asko hori lan izkutuko lan hori eta musutu dena, eta egia esan horrengatik dago pelota bizirik oaindik, eta gure laguntza apur bada, baina behi gabe ezin dut ditzak izan. Arratsaldeon garai. Gauza jakina da pelota gure herriari izena eta izana eman dizkiola. Pelotarako afizioari inpilean eutsi diogu eta pelotari famatuak izan ditugu gure artean. Pelotaren zehazka esaten dugu koitiakuna pelotari. Esenatoki honek ere zerbait esan nahi du. Frontoia ez da pilotan jokatzeko tokia bakarrik. Frontoia guztion etxea da, guretzat bintzat. Esan nahi zabala du. Gehienetan, ordea, gizonezkoak etortzen zaizkigu burura pelotaz hitz egiterakoan. Eta askoitian, 20. mendea hasierako baziren Ameriketara jokatzera joandako emakumeak, beste egin bat euskaldunekin batera. Raketistak izan ziren emakumezkoetan lehenengo kirolari profesionalak. Frontoiak eta eskubideak bereganatuz eta zuei emakume pilotari hori aberastasun guzti horri jarraipena ematea zor dizuegu, historian utzunik utzi gabe. Gure izaeran eta tradizioaren esentziari eustea zor dizuegu alegia. Horregatik, eskerrik beroenak udalaren partetik eta zorionak pelotarioi zuen ekarpenagatik. Seguru nago, frontoira hurbiltzen denak asko gozatuko dutela. Ohorea da, benetan, eliteko pala txapelketa hau gure herrian izatea, eta espero dut aurrerantzean ere Azkoitiko herria eta Euskal Pelota Federakuntza bidelagun izatea. Horra nire gonbidamena betxik. Eskerrik asko dut.